Urola garaian indarkeria matxistari aurre egiteko hainbat zerbitzu ditugu. Horien artean, Urola garaia osatzen duten 4 udalerrietako gizarte zerbitzuak. Zumarraga, Urretxu, Legazpi eta Ezkio. Urola garaiko berdintasun arlora ere jo dezakezue. Bertan, arreta psikologikoa eta arreta juridikoa eskaintzen dira telefonoz. Hitzordua hartu behar da, 943-25-23-89 telefonora deituta edo 649-748-343 telefonora idatzita. Azkenik, eskura duzue Emakundek eskaintzen duen zerbitzua ere. 24 orduz, doan eta arrastori ikusten ez duen telefono zenbakia. 900-840-111. Zure egoera edozein dela ere, egoera administratibo irregularrean egonda ere, eskatu laguntza. Deitu, zurekin gaude.